txikita apalbelenen, gure gaiz eta saminen kide gizaki eginik hemen. Aintza zeruan, aintza zeruan, aintza zeruan jaunari. Eta bakea lurrean gizonari. Eta bakea lurrean gizonari. Zenbat maitasun, zenbat erruki, benetan zara santua. Zu zara gure bake iturri, zuretzat gure kantua. Aintza zeruan, aintza zeruan, aintza zeruan jaunari. Eta bakea lurrean gizonari. Eta bakea lurrean gizonari. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Oikainko, egun honetan agertu zenien izarra gidari bezala, zure seme bakarra gentil herriei. Izan zaitez gurekin onbera, eta eraman gaitzatzu sinismenez ezagutzen zaitugunok, zeure aintzaren ederra bete-betean gozatzera. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jerusalenen inguruko herriek egoera ahul eta ezinaren ilunpetan aurkitzen dira. Jainkoak bere bozeramaile eta ordezkari Isaias profeta bidaltzen die, egun berri argitsua adieraztera. Dios se manifiesta salvador en Jerusalén. La visita esperanzadora es llamada a levantarse, nos dirá Isaías. Isaias profetaren liburutik. Jaiki zaitez Jerusalén, argitu, badatorreta zure argia. Zure gainean ageri da jainkoaren aintza. Begira, ilunpeak estalia du lurra, gau beltzak herriak. Zure gainean ordea jauna agertuko da, haren aintza zure gainean azalduko. Zure argira etorriko dira herriak, zure egun sentira dizdira erregeak. Jaso itzazu begiak, zeure ingurura eta ikusi, guztiak elkartu eta zugana datoz, urrutitik datoz zure semeak, besoetan dakarskite zure alabak. Hori ikustean, dizdiratzu jarriko zara, bihotza zirraraz eta zabaldurik duzula. Itxasoko aberastasunak zugana etorriko paidira eta nazioen ondasunak zuri ekarriko dizkizute. Gamelu taldeak estaliko zaituzte, Madiango eta Efako dromedarioek. Sabatik datoz guztiak, urrea eta intzentzua dakaztela, eta jaunari gora eta gora diotela.
Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. zure aurrean nene jainko, herri guztiak auspeztuko. Denok, zure aurrean ene jainko, herri guztiak auspeztuko. Ene jainko emaiozu zure zuzentasuna erregeari, zeure justizia erregearen semeari. Goberna beza zure herria justiziz, zure doakabeak zuzen bide. Denok, zure aurrean ene jainko, herri guztiak auspeztuko. Haren egunetan lora bedi justizia, ugaldu pakia ilargi zali arte. Izan bedi nagusi itxasotik itxasoraino, lurraren bazter batetik besteraino. Zure aurrean ene jainko, herri guztiak auspeztuko. Jainkoaren aurreneko asmoaren kontra dijoaz, gizartean geuk sortu ditugun bereizketa eta bereizkeri guztiak, esaten die San Pablo Efesoarrei. Todos los hombres serán adoradores del mismo Dios cuando se sientan en la misma mesa del bienestar y de la plenitud humana, dice San Pablo a los Efesios. San Paulo apostoluak Efesiorrei egindako gutunetik. Zenideok, jakingo duzue noski, jainkoak bere onginaian zuen onerako eman didan eginkizuna. Goi agerpenez jakinarezi baidit bere asmo estua. Salbamen asmo hau ezitzaien iraganeko gizaldiei jakinarazi. Orain ordea, espirituaren bidez bere apostolu santuei eta profetei agertu die jainkoak. Eta hauxe da jainkoaren asmo estua. Berri onari esker, jentilak Kristo Jesusekin oinordekide direla, harekin gorputz bat bera osatzen dutela eta agintzari beraren partaide direla. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Jainko zaletasun gezurtia erabili ohi da askotan herrian eta agintarietan, behin baina gehiagotan gizartean hasi eta euren interesetara erakartzeko. Evangelioa egokiago hotsegiteko ez ote litzake hobe gobernuak eta kristautasuna bereiztea. Entzuteragoa zen evangelioak argituko digu behar bada geure galdera. Borondate honenaz, ireki dezagun bihotza Jesusen hitzaren argira. Zutik jarri eta abestu dezagun, aleluia.
denok aleluia. Aleluia, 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 Haren izarra ikusi dugu sortaldean. Eta hementxe gatoz jauna gurtzera. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aitzazutik jauna. Herodes erregearen egunetan jaio zen Jesus Judako Belenen. Eta orduan mago batzuk etorri ziren sortaldetik Jerusalena galdezka. Non dago jaio berri den judutarren erregea. Haren izarra ikusi dugu sortaldean eta hemen gatoz ura gurtzera. Hori entzunek larritu zen Herodes eta Jerusalen guztia harekin batera. Eta apaiz nagusiak eta idazlariak bildu eta Kristo non jaiotzekoa zen galdetu zien. Haiek erantzun, Judako Belenen, horrela dauka profetak idatzirik. Eta zu, Belen, Judako bazter hori, etzera inolaz ere Judako herri nagusietan txikiena. Zuregandik aterako baita agintari bat, eta nere herri Israelen hartzai izango da. Orduan Herodesek magoa haiei isilka dei egin zien. Izarra noiz agertu zitzaien jakiteko ahal bezain ondo. Eta Belena bidali zituen esanez, zoazte eta jakin arduraz aurraren berri. Eta aurkitzen dezunean, esaidazue neri, neronek ere joan eta gur dezadan. Haiek erregeari entzun ondoren joan egin ziren. Eta bat batean, sortaldean ikusitako izarra aurretik jarri zitzaien, aurra zegoen lekuaren gainean gelditu arte. Izarra ikusitakoan berealdiko poza hartu zuten, eta etxean sarturik aurra aurkitu zuten bere amarekin. Eta auspez jarririk gurtu egin zuten. Eta beren kutsak irekita erregaliak eman zizkioten, urrea, intzentsua eta mirra. Eta Herodesengana ez itzultzeko albistea ametsetan harturik,
beste bide batetik joan ziren beren lurraldera. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna, Alleluia, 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 Alleluia. Senide maiteok, gaur ekialdeko maguen festa dugu, jaunaren epifania, jaunaren agerkundea Jesusengan. Horixe esan nahi du epifania hitzak, jainkoaren agerkundea. Entzun dugun Mateoren narrazio eder honek pista interesgarriak ematen dizkigu gure fede bizitzarako. Eguberriak beharrezko ditu bi osagai, jangoikoa gurekin gerta dadin. Lehenbizikoa hauxe da. Jainkoa dela eskaintzen zaiguna, hurbiltzen zaiguna, bai gizateriari eta bai gutako bakoitzari. Hori da funtsezko osagaietako bat. Lehen mugimendua jainkoak egin du. Eguberria fedez bizituta behintzat, ez da guk egiten dugun zerbait. Zuaitzez, olentzero eta erregez dotoretzen baldin badugu ere. Ez. Ez da gure gauza. Eguberriak duen funtsezkoena jainkoak jartzen du. Gainera, eguberria ez da gure neurrira egina. Eskantzen zaigun misterioak gainezka egiten digu alde guztietatik. Garrantzitsua da hau. Sekulan ez dugu bilduko eguberria. Gehienera jota, sumatzen hasiko gara, jainkoa gurekin dela. Berak eman duela lehenengo pausoa, tirako. Bigarren osagaia hauxe da. Gu adi bizitzea jaunak eskaintzen digunaz jabetu ahal izateko. Buru bihotzak irekita izatea, jainkoaren presentzia hori, haren agerpena atzeman ahal dezagun. Izan ere, ezer berririk espero gabe bizi gaitezke. Dena kontrolatuta eta biziak eman dezakeen guztiaz jakingo bagenu bezala. Baita jainkoak zer eman diezaigukenaz ere. Hori jantzi dezakegu forma religiosoez, itxura espiritualaz, baina gure bihotzaren sakonenean inolako esperantzarik gabe, inolako berririk gabe. Horregatik, bigarren osagai hau. Gure bihotza irekita edukitzea. Etsipenak jota ez bizitzea. Jarrera ireki hauxe bizi dute aurrek, bere erara, bere ilusio puntu eta guzti. Gaurko evangelioak dioenez, ekialdeko mago haiek bilatzaileak ziren zerbait berria aurkitzeko itxaropenez. Ez zeuden etxita, zerbaiten bila zebiltzan. Eta bidai luzea egitera arriskatu ziren, apustu gogorra eginez,
izar berezia zer arrasto haren atzetik. Herodesek eta bere lagunek aldiz ez zuten ezer bilatu beharrik. Nahiko ez zuten egia, erlijioa, tenplua eta boterea edukitzearekin, bere mundu txiki hartan. Nahikoa zuten. Ez zuten ezer berririk bilatu behar. Eta kanpotar pagano haiek izarrak adierazten zienaz galdezka agertu zirenean, egiaren jabeak urduri, mesfidati eta nobedadi guztien beldur jarri ziren. Gutako bakoitza, hauetako edozein pertsonaia izan gintezke. Nahita edo nahi gabe, jakinda edo jakin gabe. Mundu honentzat eta gutako bakoitzarentzat jainkoak eskaintzen duen salbamena gu baino lehenagokoa da. Guk ikusi ala ez ikusi, sinistu ala ez sinistu, jainkoak pauso erabakigarria eman du eta ematen ari da gure alde. Baina egu berri on izango da zain daudenentzat, bilatzaileentzat, oraindik etxipenaren zuruan sartu gabekoentzat. Oraindik bizi berri bat txikia baldin bada ere, edozein arlotan espero dutenentzat. Erlijioa eta fedea baztertu duen gizarte honen erdian badira nolabaiteko esperantza bizi dutenak ere, ezkutuan baldin bada ere. Askok ez dakite zeren zain dabiltzan edo dauden. Baina bizitzak eskintzen dituen sorpresara irekita bizi dira. Eta bilatzaileak dira hauek, errege mago haiek bezala. Seguru ezagutzen ditugula halakoak gure inguruan. Batzuk sinistedunak beste batzuk behar bada ez. Eta gure inguruan, familian, lagunen artean. Baina badira baita ere, argi eta garbi jainkoaren arrastoaren baten bila dabiltzanak. Jainko egarriz bizi direnak, fede eske, Belenen jaio berri den jainko gizon eginaren bilatzaileak. Argi eta garbi esan da gainera. Ederra litzateke hauen artean gu izango bagina. Eta ez, bizitzak eman dezakena badakigu, jainkoak eman dezakena badakigu, dena dakigu, ez horietakoak ez. Bilatzailea baizik. Bada nire gandi pertsona bat oso hurbilekoa eta edadean aurrera dikoana eta esate zidan, ze gauza, beti ikasten, bai, beti ikasten, beti irikitzen, beti iriki bizitzen. Jesus dugu jainkoak eskaintzen digun oparirik bikainena. Eskerrak jainkoari bihotzez Jesusen gatik. Hauxe da Eukaristia. Esker honezko otoitza jainko aitari. Sinesten alduzue jainko aita ahal guztiduna zerulurren egilea? Sinesten dut jauna, sinesten dut.
Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginiagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena, Sinesten dut jauna, sinesten dut. sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza, Sinesten dut jauna, sinesten dut. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Munduko gizon emakumeen gana ireki ditzagun gure begiak, eta jainko gure aitari otoitz egin diezaiogun guztien alde. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Sortaldetik sartaldera zabaldua bizi den Jesusen Elizaren alde. Bake eta itxaropenezko mezuaren emaile izan dadin gizon emakume guztientzat. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Munduko herrialde guztien alde, eta bereziki gerrak zauritutako herrien alde. Jaunaren presentziaren argia suma dezaten, eta aurrera egiteko uste ona izan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Fedearen argia jaso ez dutenen gizon emakume eta herrialdeentzat. Evangeliotik datorkigun bizieraren edertasuna ezagutzera iritsi daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Egun hau ilusio bereziz bizi duten aurren alde, eta batez ere aur behartzuen alde. Helduen laguntza eta hurbiltasuna izan ditzaten beren azbidean. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Geure alde, gure senide eta ingurukoen alde, gure gaixoen alde. Eman zaigun argiaren poza nun nahi bizi dezagun, askatuak izan gerala erakutsiz. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Entzun aita ona, usterik onenaz egin dizkitzugun eskariok. Berinka itzatzu zeure maitasunaz, munduan bizi diren zure seme alabak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok, egin dezagun otoitz guztio batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzarakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Begira jauna begionez zeure Elizaren doain hauek. Ez dizugu horietan urre, intzentsu eta mirrarik eskaintzen. Baizik horiek adierazten duten Jesukristo gure jauna, opari egingo dena eta janari emango zaiguna. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunak aldauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu. Jainkoa guztidun betiereko horri. Kristogan dagoen gure salbamenari misterioa gaur agertu duzu herrialde guztiei argi egiteko. Zure semea gure izate hilkorrean agerturik berriztatu egin gaituzu haren jainkozko argi hilezkorraz. Horregatik, aingeru eta goiaingeruekin eta zeruko talde guztiekin zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure diztika. Osana, Osana, zeruko jenetan. Osana, Osana, zeruko jenetan. Bedeinkatua jaunaren izenean, datorrena. Osana, Osana, zeruko jenetan. Osana, Osana, zeruko jenetan. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egizkitzu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau,
nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta piztut zerala jauna, zu berriz etorri arte, autogua berri ona. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur, hemen bildurik, zure seme bakarra, zurekin beti aintza berekoa izanik, eta egiazko gure gorputz bera harturik, gizon egina agertu zeneko, egun santua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora. Frantzisko gure eta santuarekin, Jose Ignacio gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harri itzatzu zeure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honekin eta honengan, bitartez honekin eta honengan. Amen. Zuri jainko aita al guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean. Amen. Ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta irakatziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zerueta zalea, saltu izan beti zure izena, etor beti zure regnua, egin beti zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu ziren aldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean,
Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko bekatua. Erruki jauna, Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko bekatua. erruki jauna, Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko bekatua. emaiguzu pakea. ona hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Ni ez naiz inor, zune etxean sartzeko, baina esatzen bat eta segatu. Sinisten dut jauna. Sinisten dut jauna. Sinisten dut. Bihotz barrenean gorderik zaitu. Sinesten dut jauna, sinesten dut, itxaro dut jauna. Itxaro dut jauna, itxaro dut, zugan uste dunik, usten ez duzu. Postatzekabean, deiekiko dizu. Itxaro dut jauna, itxaro dut. Maite zaitut jauna. Maite zaitut jauna, maite
zaitu, naizen oso-osoa, zurita maizu. Zurekin zeruta, bizitzea aitu. Maite zaitut jauna, maite zaitut. Egin dezagun otoit. Jauna, izan dezagula lagun zure argia nonai eta beti. Ospatu dugun misterio hau fede garbiz sakon dezagun eta maitasun gartxuz onartu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eukaristian agertzen du jainkoak kristau elkartea. Elkarte argitua edo argituen elkartea deitu izan zaio askotan. Kristoren agerkundea izan beharko luke kristau bakoitzaren bizikera. Maitasun, zuzentasun, askapen eta itxaropena den jainkoaren agerpena. Eukaristian eman zaigun argiaren distira izango alda gure bizikera. Eutsi agerpen horren indarrari, agur eta nahi duzuen arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, berinka zaitzatela jainko guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. amen. Zoazte jaunaren pakea. Eskerrak jainkoari.